Kaixo Maimuna. Apa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Maimuna, ongi etorri. Eskerrik asko. Aizu Maimuna, zu SOS Arrazakeriaren Urretxindorra programaren parte zara. Zalduko diguzu, zer da Urretxindorra programa? Bai, bueno, nik Urretxindorra ezautu dut unibertsitatetik. Eta kuriosoa da, baina bere esan nahia, oindala gutxi ulertu dut, ze esan nahi du ruiseñor gaztelaniaz, eta ematen dunez, ez dakit euskeraz nola. Hegazti hori ez. Hegazti bat, hola, kantu oso politia daka, eta libre da honen, kantu oso ondo espresatzen du, baina ez da honen libre, itxia bezala sentitzea ez. Eta orduan, azkenen, ume hauek daude egoera hortan bezala. Osea, behaiek libre daudenen, bakizu, potentzia asko dakate, eta gauza asko erakusten dute dakitena, baina berriz, ez daudenen, ez dute hola transmititzen. Eta esan nahi hori ulertuta eta unibertsitatetik esan dut, bueno, gainea migrantek diela baita, nik ere parte hartu nahi dut hortan, eta holase unibertsitatetik ezautuet. Eta zer egiten duzu ez, zehazki? Bueno, aztian zehar gehatzen nahi egun bat behakin, 3 ordu, eta guk aukeratzen dugu ze ariketakin, o ze ikusi, eta bueno, batzutan jutegea Santelmo museoa, bestetan jutegea beste museo batea, o saskibaloia ibiltzea jutegea, oza, aktibidade ezberdinak egiten dugu, baina bere gustokoa, batez ere, bea ondo sentitzeko eta ondo espresatzeko, eta hoi. Esan diguzu aur batekin egoten zarela, elkartzen zarela astero. Kontatuko diguzu, nor da bera? Nor da zure lagun hori? Bueno, oso neska atsegina da, asko hitz egiten du, 10 urtekoa. Bea ama hemengua da eta aita mexikarra, baina bea sentitzea mexikarra. Eta ez da neska geldia, ez da bate lasaia, ze demo guzti gutxi nahi du, ariketa hain, bestia hain, eta 3 ordu horiek askotan oso azkar pasatzen zaize, beti dau mugimendun, inoiz ez da egoten triste, eta behakin oso ondo konektatu ez lehenengo egunetik, eta holaxe. Hala ere, kanpotik etorria da bera ez da, Mexikotik? Bueno, hemen jaioa da, hemen jaioa da, baina beak kontatu zian bezala 2 urtekin Mexikoa juntzan. Eta gio berriro itzuli zan, eta hoi guzti. Eta zuk esan duzu, bien historioek asko lotzen zaituztetela. Zer duzu zuk antzekoa edo? Bueno, a ber, nik 11 urtekin etorri nintzen, eta, bueno, azkenen bea bulina jaso du, eta oindikan ere egoera hortan dago fase hori pasatzeko, eta nik fase berdinetik pasaet, eta azkenen nik enun izan aukera hori, enun Urretxindorra ezautzen garai hortan. Eta azkenen guk ematen deun apoioa nik uste niretzako oso ondo etorreko zitzaitela, ze egia da beti kuadrillan apoio eukidet, kuadrillen gurasona, ne familiana, baina ez da iguala. Orduan, arrazakerioi jaso izanagatik, nik usten dut, pasadeten gauza guzti horietatik ez nula kontatzen behakin iriki naiz kontatzeko. Eta zure ustez zertan lagunduko zizun Urretxindorra programa horrek, esate baterako zuri? Nei azkenen kontziente egiten eta pertsona hubia egiten. Eta baita esateko ume hauei aukera asko azkatela, eta ez dala bizitza osoako gehatzen hola. Osea, aurrea ingo dutela eta hobetuko dutela, eta abar. Eta esan diguzu, zu bulina pasatakoa zarela, bera ere orain fase horretan omen dago, eta zuk esaten omen diozu, lasai hartzeko, ez da? Bai, noski, nik azaltze jo, nik azkenen horne honen baita, eske nire kiston karakterra daka, eta kontatu naiz bea baita, ze beak esan zian bai, gaztelaniaz esan zian, sí, porque le cogí del cuello y le pegué, eta nik esan nion. Osa, nik kiston karakterra dakatela, baina hori jakin behar dela baretzen. Eta lasaitzen eta ateako dala hortikan, ze jende hona daka, familia hona daka, amak oso atsegina da behakin, kariñosa, eta orduan pizkanaka ateako dala, baina bitarten beste lagun batzukin ibiltzeko eta pasatzeko, eta zeuze gertatzen zaionen abixatzeko grabea izan ez gero. Eta beraz zuri lankidetza honek edo proiektu honek zuri ere laguntzen dizu, ezta? Iraganeko zauri batzuk
isten. Noski. Eta, bai, eta zaurioi nik uste itxi ditela beakin hitzeiteak. Nik txikitan esan ez nitun gauzak, entzunen nitun gauzak, behai transmititu, behai esatia eta beak, egoera hortan daola, nei esatia ze sentitzen momentu hortan. Eta da, gauza, hitz batzu daude esate honen, amonaire esate jote txen, nei irizte zaitenen, sendatu bezala egiten dit, esaten jo. Nik momentu hortan, bera adinean, enun hola ikusten, o gauza berdina sentitu nun, eta oain bono, lasaitu dena ez dela bakarra bea ere, hola daudela jende egoeran, baina beti atatzen diela. Eta voluntarioak behar dira, kanpotik datozenei laguntzeko, bereiekin egoteko, Urretxindorra programa honetan? Bai, noski, beti behar dira. Ze nik uste gero ez da gehiago gaudela hemen, etorkinen semea alabak. Euskal Herrien, Hernani nik ikustet monitore bezala ibiltzen naiz, eta ibiliko naiz, eta ikusten dut aurre asko beltzak, eta behar dira, voluntariotza hori nahi dutenen jendeak umekin egoteko eta behar dira, noski. Eta zuk zer esango zenioke jendeari animatzeko? Bida. Egia da, askotan lagunekin hitzaiten zenik gizarte langintza ikasten dut, eta esate dute, bueno, bai, zuek gizarte langilea, igual tema hortan gehiago sartze ziate, baina ni fisika eta kimika ikaste bat, ezakit nola lotu. Ez da hoi, gauza da zuik gustatu bartzaizu jendeai laguntzea, ikustea jendea, umeak ze situaziotan dauden eta zuk aldiozula zure denboa 3 ordu txoiek eskaintzen, asko alezuin, eta igual dula ze ikastezun gero unibertsitaten. Gustatu bartzaizu jendeai laguntzea, umekin egotia, eta utzi eamaten. Konektatu, hoi bakarrekan behar da, orduan, nik jendeai asko animatzei jot, izan gaztia, izan heldua, ze proiektuan ebaita badao gizon bat abdu izenekoa eta behare bastante heldua da, eta parte hartzeuz integrazioen sozial. Gizarte eratzea ikasteu, eta ez du asola adina, ez ikastezun, kolorea, zu parte hartu eta disfrutatu. Bai, lehen Maitanek esan duen bezala, denek egin dezakegu zerbait, ezta? Bai, hala uste dut.